urtero esaten duen bezala, ba, lehia gorri izango ala, ez? Bai aurren eta bai atzen. Gertatzena da aurten, ba, bueno, tipikoa dan bezala esatia, ba, lehia gorren gala aurten bai egiten ematen ez, ba, utagi asko izango dela aurreko puestoietan, ba, maila igualtzuko treniru asko juntatuko galako, eta dudik gabe, ba, gorra jungalako, ez? Hasiera gehien bat. Eta geho ja atzekalden baitaren mateu, ba, lehia estua jungala, eta bai egia da aurrenengo estropak pasa ondoren, ba, pixkat ja finkatzen jungoi apostu, baina hasiera bat behintzat oso berdintzu amatu, bai aurren da bai atzen. Lehia korra oso, esango nuke azkenen lehen gurten erdialden ibilekin antaldek eta aurrea pausu bat egin edula, alde batetik, bestetik gora behiratuta ere, ba, lehen gurten aurreneko oposituan ibilizianak maila berdina edo bia emateko kapazia eduela erakutsi due, oain arte ikusita neguan eta udaberrian dekusitakoakin. Orduan lehiakorra oso, estua betik izango da noski, baina baita goian ere, ez? Ba, bi arrazoiagatik, batetik erdi alden ibili ginen alden urten, ba, horra pausu da nahi deulako, eta bestetik goian ibili zianak, ba, esate izut maia berdin du da betzeko aukera oso errealen daudelako. Liga jaztei joa eta horri behira gaude baita ere, baina gauzak egin nola ikustean, ba, beti prese eukitzeta arrankatzeko, ebazteko, presik bintzatez. Baina, bueno, orokorren, nik uste, bueno, pixka talde guztietatik esaten nahi dana, ez da? Badirudi, betire, helburua banderak irabaztia bali ma da, goian ibili nahi duenana, ba, betire behiratze deu, ba, horrezko txanda hortan egotia, ez da? Baina, nik uste, eta horten, izan daitekela urte bat, bigarrengo txandatik ere, beste urte batzuta baino aukera gehiago egon daitezkenak banderak irabazteko. Estadistika gatik gai naiz, pixka de, ikusita igandetan, askotan baldintzak batxandaz txanda pixka bat okertzen juteiala, ez beti, baina askotan. Eta jakinda, segurazki, horrezko txandan egoteko moduko nivela daukaten taldek lau baino gehiago izango gehala, ba, irutzeit, estropada danetan, praktikamente danetan, egongo jala, bi hiru talde, bigarrengo txandan ere, ba, horrezko txandan maila oso antzekua daukatenak. Eta hori, baldintza ezberdinetan aritzen bali magea estropa jokatzen, ba, izan daiteke aurten, aukera gehiotia beste txanda batetik ere, ba, banderak irazteko. Nahiko genduke gaina, bueno, maila txukun batekin hasi, hori irutzen zait, ba, bueno, danon elburu izango ala, eta elburu bezala jartzekotan hasiera baten, ba, burua galdu gabe, gustatuko litzaiguke horrezko txanda hortan egotia. Ez da erretxe izango, aurkari honak ditugulako aldamenen, baina helburu bezala jartzen hasita gustatuko litzaiguke behintzat horrezko txanda hortan egon. Badekigu hori lortuko bagen duke, ba, bueno, garaipenetik gertu izango ginakela, da garaipenak lortzia, ba, bueno, litzakela txarra izango ez. Gula urte zazpigarren izan ginen, eta hor hor kabo tarten dago, bizkat, beti kanpotik etortzeianak edo urrution lakagun horiek beti ez du referentzi zuzenik izaten, baina gora behira hasita, eta gu lengurten zazpigarren izan da, eta kabo aparte utzita, lengurten lehenengo bostak izan zian nahi behiratuta eta banaka aztertuta, ba, hori lehen esan ez dena ez da, osea, lengurten eman zuen maila berdin du, hobetzeko aukeragin ikuste ditut garbi ez. Ordu nahi deu, obra pausu bat eman, Nion garbi dagoena da oso garesti ongoa da eta zailtasuna oso ondila dela. Guk bai, guk azkenen lehen urte baino plantilla motxagoa da gau, lau alta eta zazpi bat gazkau, iru mutil gutxillo, baina garbi esan behar deu plantilla hobia da gaula. Eta nahi deula injustu aurra pausu hori eman, naiz jakin, ba, zailtasuna oso ondila dela. Gure kasu mitzat, gustatuko litzei gukela, ba horrezko txanda hortan egotia, baldintza hobiak edo txarrak izan dara, ez da, baina hor izatea, ze, bueno, nik uste horrek maila eta estabilidade, ba, bueno, seinale bat izango litzakela, ez da, oen, jakin bakigu hori referentzi bezala hartze balin bade unegun eta oda berrien, ba, pixkat uretan ikusien eta bar, ba, bueno, ba, ilusioa ikitzia, ba, normala da, baina nik uste pixka biratu berdola asira-asiratik, zukaletzen mazio zeinei, hori jongatik lehen urtekoa bendun, ba, segurazkit duda, apustin berko balitzake, ba, nik uste gutxik apustetuko luketela, ba, gu horrezko txanako fijo bat izatia, ez da. Agian urtean zeharreko emaitzak, igual iritzi horiek pixka talatu izuzte, bai barrenen ere, barrenen da kanpon,
baino nik uste liga asteanen, seguraski talde bat baino gehiokin urte ustin ikusi estanare ikusiko dula. Batzu txarreako igual, baino beste batzuk honeako. Historikoki hala izan da, eh?